Bideo honek eraldaketa digital jasangarrirako heldutasun ereduari buruzko sarrera labur bat jasotzen du. Euskadiko lanbide heziketako ikastetxeek eraldaketa digitalean egiten duten lana laguntzeko eta errazteko sortutako eredua da. Eraldaketa digitala ikastetxeetan sakon txertatzeak ikuspegi holistikoa emango du. Eta ezinbestekoa izango da dimentsio pedagogikoak, teknologikoak eta antolakuntzakoak eraldatzea. Eredu horrek lanbide heziketako edozein ikastetxetarako balio du. Edozein dela ere ikastetxe horren tamaina edo espezializazio eremua. Lanbide heziketako sailburu ordetzaren irizpideen baitan, digitaldeak koordinatzen du eredu horren ezarpena eta garapena, eta elkarlaneko sareen bidez laguntzen du. Azpimarretzako bada, eredu hori Europako erreferentzia esparru garrantzitsuenetan oinarritzen dela. Hala nola, Digcom.org edo Digcom edu. Eta bere helburu nagusia Euskal Autonomia Erkidegoko lanbide heziketako sistema eta bere ikastetxeak eraldaketa digitalean abangoardian kokatzea dela. Haien eraldaketa digitalera bideratutako jarduerak antolatzen lagunduz eta ibilbide digitala proposatuz. Lau eremu estrategikotan eta 17 azpieremutan egituratzen den eredua da. Eta azpieremuak lau mailatan sailkatutako itemetan banatzen dira. Oinarrizko mailatik hasi eta aditu mailara arte. Lehenengo eremua lidergoa eta gobernantza digitala. Alderdi estrategikoak eta antolakuntzakoak jorratzera animatzen da ikastetxea, eraldaketa digitalaren mesedetan. Bigarrena, ikaskuntza prozesuari, edukiei eta erreminta digitalei buruzkoa da. Baliabide digitalak, edukiak eta erremintak ziklo mailan aztertzen dira, eta ikaskuntza prozesuaren hobekuntzan jartzen da arreta. Ikaskuntza aberasten badute soilik izango baitute zentzua eduki eta tresna horiek. Hirugarrenak gaitasun digitalei egiten die erreferentzia. Irakaskuntzaren eraldaketa digitalerako tresna nagusietako bat baitira. Baina garrantzitsuak izan arren ez dira eraginkorrak izango ikastetxean gertatzen diren ikaskuntza eta prozesuak hobetzera bideratzen ez badira. Eremu horretan irakasleen eta ikasleen gaitasun digitalak aberasteko eta zehazteko estrategia bultzatzen da. Euskal Autonomia Erkidegoko lanbide heziketaren errealitatetik eta testu ingurutik hurbil dauden aplikazio adibideekin. Azkenak, azpiegitura digitalei buruz hitz egiten du. Ezinbestekoak baitira ikastetxean antolaketa egituraren eraldaketa digitala. Ikaskuntza prozesuak eta horien tresnak edo irakasleen gaitasun digitalak gauzatzeko. Heldutasun eredu horretan oinarrituta, autoevaluazio tresna bat ere sortu da. Ikastetxeak eraldaketa digitalari dagozkionez duen egoera baloratzeko. Tresna honek modu anonimoan jasotzen ditu irakasleen zuzendaritza taldearen, bultzatzaile digitalaren eta azpiegitura digitalen arduradunaren erantzunak. Lehen aipatutako lau eremuei dagozkien azalpenak beste bideo batzuetan dituzue eskuragarri.